Santos Sarasola Zelaia. Bueno, nahi izaten diatenez, ni irurtekin ez omen duen euskara besterik egiten. Gero pixkana-pixkana aztu egiten zaizu iei euskara, klar, ez zu erabiltzen bat ere, ez eskolan, ez kalean, gero amazazpi urtekin hasi nintzen berreskuratzen euskara. Euskara da nire gurasoen hizkuntza, herri honen nortasuna. Arbasoen agandik jaso dugun erentzi zoragarria. Euskara da izana, ez? Izena, izana, urtasuna.